Bueno, Miren, Lausirika eta Sonia Ortubai, bat getxostarra, bestea Mondragoetarra, okeres banau, Abantai, gertutik esautzen dute Abantai eta Sonia gutxi gora bera bai, Miren ez horren beste. Emakume ekintzaileak eta ote dagoen berezitasunik. Hori da plantatzen genduen galdera nagusia, eta, azteko pixka bat Miren, emakume ekintzaile moduan, zuk zure proiektua dukatzu, baina gainera emakumeekin elkarteko presidente ere basara. Presidente ordea. Ordea, bai. Ongi, eskerrik asko gonbidatzeagatik, lehenik eta behin, antolatu duzuen guztioi. Eta, bai, interesgarria da ere, zera bera, ez da? Jarri duzuen izenburua bera ere berezia da, ez da? Berezitasunik, emakume ekintzaileok baldin badaukagu berezitasunik, edo emakumezkon ekintzailetzak baldin badauka berezitasunik, zerekin konparatuta. Hori ere interesgarria iruditzen zaitere berez, plazaratzea, ez da? Orduan, berezia baldin bada, da, zeo zer dalako eredua, ez da? Eta orduan, egia da, eredu hori, dala, eredu tradizionala edo azken finean, gaur egun ezagutzen dugun enpresa tradizionala edo gizonezkoek eginda eta beren erara egindakoa dela. Eta, ni ekintzailea naiz, nik daukate aholkularitza, sormen aholkularitza bat, dinamizatu, horrelak, ekitaldiak dinamizatu, eta sormena eraman erakundetara eta personetara, ez da? Eta, nik bizi izan dudan esperientzia ekiteko orduan, eta beste emakume ekintzaile batzuekin hitz eginda ikusi genuen, honetan ere niri gertatzen zaidana ez dela nirea bakarrik, baizik eta badagoela ere hemen gizarte konponente bat. Eta orduan gure beharrai erantzuna emoteko sortu genuen duela 3 urte elkarte bat, hasieran 5 pertsona ginen, eta gaur gara 70 kide baino gehiago. Orduan esan nahi dut, behar hori benetan egiazkoa dela egiaztatu dugu. Eta, horre egiten duguna da, gure beharrak, guk ditugun beharrak eta gure eredu motak esaten dut plurala, ezta? Horri erantzuna emon, hainbat ekintzen bitartez. Nolabait, babesa bilatzen duzue, gizonezkoek agintzen duten mundu baten, ala ez? Nik uste dut ez dela inbeste hori, baizik eta sarea sortzea eta bizibilizazioa sortzea. Bizibilizatzea bai gure negozioak, gure arteko negozioak, bizibilizatzea ere emakume ekintzaileen papela gizartean, ezta? Eta elkartea bera, noski. Eta, hemen ekarri dut, Hernanin gaude eta Sagardoa ez dut ekarri, baina txuleta bai, eta txuletan jartzen du ditu datuak, ezta? Eta datuak dira, komentatu nahi nuen, hemen badago informe zifras, emakundeko informe zifras, ezta? Emakume, beraien kontura lan egiten duten personetan, 37% dira emakumeak, eta 73% gizonak. Eta orduan, ez da nire impresio bat, ez da baizik eta datu batzuk dira, eta Global Entrepreneurship Monitorren ere Euskal Erkidegoan azaltzen denez, datu berdina ematen du. Orduan, hori, ez da baita. Errealitate bada, desberdintasun bat dagoela, ez bakarrik kantitatean, baizik eta enpresa motan, eta finantziatzeko eran, eta bar, eta bar. Hitz egingo dugu. Egia da gaur, kasu asko ikusi ditugula, ekintzaile asko ikusi ditugula, eta asko emakumeak izan direla. Hemendik pasatu diren asko, eta proiektu oso interesgarriak, abian jarritakoak. Eta horietakoa da, agian Sonia, zure kasua, zure ekintzailetasun kasua enpresa barruan sortzen da, bere garaian LKS-en, orain dela ja urte batzuk. Konta iguzu zure kasua. Nire kasua intraekintzailetza kasua da. Bere gunean, Ikerlan, Mondragon Korporazioko zentru teknologikoak, produktu bat zaukan, merkaturatzeko produktu bat eta metodologi bat. Eurak
euren hausnartze prozesuan erabaki zuten produktu eta metodologi konkretu batzuk jada etziala ikerketako kasu eta merkataratu egin behar ziala. Merkataratze hortan, froga batzuk egin zituzten, enpresa bat sortu zuten, gaizki irten zen, beste froga bat egin zuten, eta alegintze horietan beste korporazioko beste enpresa bat agertu zen, LKS Mondragon Korporazioko aholkularitza enpresa garrantzitsuena da, eta erabaki zuten bien arten burutzea proiektua. Hau da, Ikerlanek teknologi zentruak produktua eta metodologia ipintzen zuen, eta LKSek merkatuan zaukan esperientzia, konsultoritzan zaukan ezagutza, eta bar. Nola garatu zen hori? Ikerlanek pertsona bat ipini zuen, eta LKSek beste pertsona bat ipini zuen. Osa, gauza oso simplea izan zen, aurrera eramateko moduan. LKSek ni jarri nindun, eta Ikerlanek Iñaki nire bazkide izan da pertsona bat jarri zuen. Ni lehen goizean egon dan solasaldi baten, bertan segun batek esan du, ni ez naiz ekintzailea. Ni ere ez nintzen ekintzailea. Egia esan, ez zitzaidan behin ere burutik pasau, nire enpresa bat aurrera ataratzea. Ez neban hortarako ikasi, gainea, ingenerua naiz, ingeniero mekanikoa, eta gainea makina herramienta munduan ibilitakoa. Orduan, nire ibilbide guztia, ikasketa bukatu nitsuanetik, lehenengo Fagor sistema zen, gero LKS-en, eta LKS-a izan zen, egun baten etorri zitzaidana, eta esan zian, bueno, hau daukau, aurrera ataratzeko. Intraekintzailetza kasu bat da, eta norbaiten bila gabiltza. Nola ikusten dezu zure burua. Holan ikusita, galdera arraixa mategu. Beste ekintzailetza kasu bat da. Neri hasieratik adibidez, LKS-ek esan zuztan, gauza gaizkirtetzen bazan, ez baginan kapasak proiektu bat aurretatzeko enpresa on bat, establez, sostenible bat garatzeko, betikukiko nitxula ateak zabalik bertara bueltatzeko. Hau da, sare bat naukan, salto ematean ninjoan, baina sare bat naukan. Denborak erakutsi zuztan, ekintzaile danok oso antzekoa gehala. Hau da, norberak bere negozioa montatzen duanean, bere diruarekin, bere arrisku guztiekin, berak ipinitako danarekin, edo intraekintzailetzako kasu batetan, danok berdin bukatzen dugu. Idea guztiz barneratzen dugu, idea guria da, sortu behar dan enpresa guria da, eta dana ematen duzu, eman behar dan momentuan. Nik kasu konkretu baten, banekin, gauza gaizki irtetzen bazan, porrote egiten bageban, nik banekin ni ez nintzala LKS-era bueltauko. Osea, lotura haustuta zeon, eta norberak hausten du, ez du atzetik bultzatzen daukasun enpresa horrek hausten, baizik eta ekintzailetasuna hain barruan sartzen zaizu, nolaben lokarrie haustu egiten dezula. Orduan, puntu batetik aurrera, nik uste ekintzailetasun kasuak danak oso antzerakoak diala. Intraekintzailetza izan, ala beste kasu guztiak, ez? Goizean ikusi ditugun kasu guztiak. Zuen esperientzia kontutan izan da, esango zenukete badaudela desberdintasunik, aipatu duzuzuk miren, proiektu desberdinak dira agian, emakumeek abian jartzen dituztenak, gizonezkoek jartzen dituztenak, finantziazioa kontutan izan da, eta finantziaziora joaterakoa, atea jotzerako orduan, desberdintasunik dago gaur egun? Bueno, nik jakin dut goitzean badakit egon zaretela horri buruz hitz egiten, eta persona horiek jakingo dute nik baino hobeto ez da. Nik badakit kantitatea zer, negozio bat aurrera ateratzeko, ze kantitate behar den horretan, ere, emakumeok, neurria hartzen dugula edo pensatzen dugula, egingo dut zeo zer, nik neuk
aurrera ataratzeko nire errekursoekin edo adibidez ikusten da, finanziazioan, zuk badakizu ez da, metodo tradizionaletan edo foro tradizionaletan, bankoak horretan ez dela, emakumeok zailtasunak izan ohi ditugu, eta orduan beste bide batzuk hartu izan ditugula. Beti ere, kasuz kasu ikusita, baina, dakitenek esaten dute, emakumeen joera gehiago dela, adibidez, emakume gehiago daudela crowdfundingean, edo Patrika Founding, dala, atera daukasun dirua poltsikotik eta jarri negozioan, edo Sendi Founding, dala familiari eskatzea, mesedez, eta gero bueltatuko dizut, ez da. Eta horrelako formulak asmatzen ditugula, itxateko zeo zer, benetan nire kontu edo ni egoteko horren neke eukitzeko egoera hau kontrolpean, ez da? Eta, ez hainbeste eskatzea, ez dakizen bat 60.000 euro, ez dakizen bat, baizik eta dosifikatzen dugula, eta hori izan daitekela, ez da ona ez txarra, ulertzen diazue, ez da? Segun zertarako. Baina bai ikusten dela joera ezberdinak daudela. Nik uste dut, nire ustea da, alde batetik ere, tradizionalki zailtasunak egon direlako finantziazio era tradizionalean, eta horregatik beste batzuk bidatu direlako. Baina, nire kasuan, izan zen Patrika Founding kasu bat, eta orduan, esan nahi dut, azkenean, geroz eta, azten zaren einean, hor, era gradualki azten zarela, ez da horrelako gauza askunde izugarri bat, baina bai da nire erako, nire eredurako aproposa den formula bat, ez da? Goizeko saioan finantziazioa hitz egin da, eta aipatu da, inoiz baino diru gehiago dagoela. Era berean aipatu da startup eredua. Eta proiektu gutxi mentau dute. Entzun duzu. Ados? Dirua dago, hori diote, dakitenek. Eta ez nago ados proiektu gutxi dagoenaren historia horrekin. Akaso bai, ez dakizkigu proiektu horiek saltzen, ez dakigu salmenta hori egiten. Eta ni atzera behire, nire historia behire, ez dakigu nora jun gainea proiektuk saltzea, ez dakigu nora jun dirua eskatzea. Ez baukazu nolabait, ekintzaile basea eta hasieratik hasten basea zure kabuz, tutore bat ez baezu aurkitzen, aingeru on bat galduta zaude, dirua badago. Gure kasuan, hasiera baten Euskal Gobernuak oinarri teknologikoko enpresa berri labela jarri zigun. Oinarri teknologikoko enpresa berri. Eta horrek ateak zabaldu zizkigun. Baina nolabait, betikukine ban nik nire kasuan norbait ez duztala, Sonia, hau lortu, honekin ate hauek zabalduko zaizkizu, honekin gero ona jun. Nik ikustetan da, jendeak ez dauka tutoritza hori, jendeak ez dauka laguntza hori, diru horre egon arren, nun saldu behar ditugu gure proiektuak eta nola aurkeztu behar dira, tutoretza bat behar dugu. Orduan, lehen esprik esan duanean, proiektorik ez da hola, akaso hor beste lan badago atzetik ez, proiektu guzti horiek mostradorera eruteko. Proiektuak egon badaude, ziur. Bai, nik uste dut hor interesgarria dela zer gertatzen den ur azpian eta zer ateratzen den agerira, ez da? Beste gunean zeuden hitz egiten, Business Angels eta horrek finanziazio mota horretan dagoen entitate batek esaten zuen, zenbat portzentaia zegoen emakumeena, zenbat kasu zeuden, enpresaren lidergoa emakume batena izatea, ez da? Beraiek ezagutzen zuten kasu bat. Beraien erakundera joan izan dakoa, Business Angels eredu horrekin, ez da? Orduan, batzuetan ere errebisatu behar dugu, nola komunikatzen ditugun gauzak. Eta gauza oso simple eta sari naiz, orain. Deialdi bat jartzen duzu. Nor agertzen da deialdi horretan? Zer da, neska, mutila, zelango arropa dauka jarrita. Nor identifikatuko da
kartel horrekin. Ulertzen diazue zer buruz ari naizen? Eta nik uste dut hor badagoela instituzio edozein finanziazio instituzio bat, berdin zaik nork, baina ahalegin bat egon behar da konektatzeko proiektu horiekin. Eta proiektu horien atzean jentea dago. Eta jente horrek behar du identifikatu zurekin, bestela, esatu duzu, nik zertara joango naiz toki horretara, jente arrotz horrekin, nire proiektu aurkeztera, epaitua sentitzera, enoa, eta jente askori gertatzen zaio freno hori. Ezta? Eta nik uste dut hor ahalegin bat egon behar dela, pedagogia egon behar dela, eta benetan jentea erakartzeko kuestionatu behar dituzula, zuk emaitetzen dituzun soinuak edo melodia horiek, ezta? Eta melodia horiek batzuetan aldatu behar dira. Zeren igual batek dauka, ez dakize aplikazio bat atara nahi du, eta beste batek denda bat jarri nahi du, eta beste batek ez dakize, igual zure dirua behar du. Baina ez badiozu bere hizkuntzan hitz egiten, ez dizu kasurik egingo. Aipatzen duzu, hizkuntza bisuala ikusten dana, esaten ez dana, baina eta hori zuzenduta dago gizonezkoei gehiago, emakumezkoei baino. Lehen aipatu dugu, eta zuri entzuna da gainera, ETB-en, elkarrizketa baten, maskulinotasunaren negozio eredua. Zer da? Eta orain eztabaidatzen ari ginen, ez? Ez da gizonezkoai... Niri interesatzen zaik gehiago hitz egitea enpresa modelo tradizionala edo gaur egunekoa, ezta? Debate hori interesatzen zaik gehiago. Eta, bueno, gauza da, nik badakit, ez dakit zer den zehazki maskulinotasunen eredoi, baina badakit hori etzaidala niri balio. Horrek ez dituela nire beharrak asetzen. Bai? Esplikatuko dizuet, beste egunean egin genuen zera bat, ekitaldi bat, eta egon ziren lau emakume ekintzaile beraien ereduak esplikatzen, ezta? Eta etzien zuten elkar ezagutzen. Eta zer atera zen, nik apuntatu nituen, nire egon maderatzaile lanetan, eta apuntatu nituen beraien balioak. Eta beraien balioak edo hitz egiten zutena, lauek, elkarlana nire entzun bai, baina erabakiak nik hartuko ditut, entzun eta zaindu, jente guztia, hornitzaileak, bezeroak, sortu gauzak gizartea eraldatzeko gauzak egin, eta nire burua ere eraldatzeko, eta gero abentura bat dela ekintzailetza, baina eragin sozialarekin eta koherentzia gomerdala, horri guztiak, niretzat oso balio interesgarriak dira, zeren gaur eguneko enpresan balioztatzen diren gauzak edo goraipatzen diren gauzak horrek dira. Eta kasualitatea da, ala ez da, baina nik uste dut modelo tradizionaletik bagoazela beste modelo batetara. Eragin soziala daukaten gauzak, ez dela bakarrik arrakasta, ez da bakarrik dirua. Ez da? Horretan, nik uste dut ja horretara iritsi garela, ez da? Beste, azkenean, nik ikusi behar dut zein den nire arrakasta eredua. Eta guretzat hori da importanteena. Zein ni nor naiz eta zer nahi dut. Eta zein da nire arrakasta eredua, ez da? Poliki goaz, esatezu azkenean, nolabait zabiltza esaten, ekintzailetasun hori aldatzeko eta enpresa mundu hori aldatzeko gizartea eraldatu behar da egula. Gizartea eraldatu behar da. Eta hain poliki goaz, gure kasua, ez? Gure kasua eta startup guztien kasua. Startup guztiek oinarri teknologikoko enpresak dira. Nik lehen ezagutzueten moduan, ikasketa munduan hasi eta lan mundura abiatu nintzanean beti gizonen artean ibi naiz. Gizonen eredu enpresatan. Ekintzaile bihurtu naizen momentuan, nire egin beharra enpresa hori beste balio batzukin, beste balore batzukin sortzea eta bultzatzea da. Hori da nire egin beharra. Bestek zer egiten duten, biztan galdu gabe, baina nik neuk nire ingurukoa zaindu behar dut. Eta ni emakume ekintzailea naizela nire enpresa nik herri behar da. Hori da nire ardura. Gaur egun daukagun problema, oinarri teknologikoko enpresetan emakumek ez da hola da. Unibertsitatera juneskeo, emakume kopurua, arlo tekniko-teknologikotan,
gero eta txikiagoa da. Noski, enpresetan zuzendaritza mailan edo zein argazki hartu gurea be. Mondragon Korporazioko argazkia hartu eta emakumeak buskandu agueli jolastea da, emakume bila astea, ez da emakumeik. Zuzendaritza munduan, gure mundua enpresa industrial mundua da. Oinarririk ez badago atzetik, ez badagatoz emakumeok bultzatzen eta argi, ekonomia munduan emakume asko dago, gaur egun gade ikasketak egiten emakume asko dago, baina oinarri teknologikoko enpresetan emakume teknikoak behar dira, emakume zientifikoak behar dira, eta zerbait aigea gaizki egiten gizartean atzera pauso bat ematen ari gehala. Nik ikasketa bukatu nitzunean, esan dut, oso emakume gutxi ginean, oso emakume gutxi. Baina gero, beste olatu mota bat egon zen, halako batean, unibertsitatean neskak ikusten zian ingenieritzak egiten, informatika ikasten. Nik betik nahi izan dut, abantail barruan, ez detuki buruan paritate bat gorde behar detela, baina betik esan dut, alegindu behar naizela emakume gehiago ukitzen gizonezko, baina momentu konkretu baten, oin urte batzu dela, lortu neban 150 emakumek izatea. Gaur ezinezkoa zait, kurrikulunak heltzen zaizkidanean postu bat betetzeko, emakumen kurrikulunak ez ditut, oso gutxi ditut. 5tik bat, 6tik bat, eta kao, bat 6 kontra edo bat 5 kontra, ziur 5 horietan beti daola bat asko zonaua emakume hori. Baina, orduan, nik uste gizartean ere atzera pauso bat ematen nahi edo zerbait gertatzen ari da tekniko eta teknologiko munduarekin lotuta. Emakumea eta mundu hori. Burura etortzen zaitere berriro, eredu falta. Hau da, norbaitek pensatzen du bere 17 urte dituenean, ni nagusiago naizenean edo ez dakiz zer, nor izan nahi dut. Eta hor ikusten duzu panorama, eta orduan interesgarriena da emakumeak bizibilizatu bai hor gaudelako, baina baita ere eredugarri garelako. Nik gogoratzen dut, hasieran nire ekintzailetzaren astapenetan erosi nuen aldizkari bat, dela, emprendedores. Eta hasi nintzen begiratzen, eta ni non nago hemen, nire etorkizuneko miren non dago. Eta nuen topatu. Esan nahi dut, non topatzen dituzuzuk zure ereduak eta ze garrantzitsua den eukitzea, gero bai, topatu ditut, noski, baina bilatu behar dut, baina ez daude azalean, orduan, ez daude begibistan, eta teknologian ere berdina, edo zientzian, edo berdintzait zertan. Ez da, orduan interesgarria da, ikustea, zein den, ze garrantzia daukan, ez izatea, salbuespen bat, baizik eta norma izatea. Normaltasuna eskatzen da ere euskaran, normaltasuna ere, ez izatea beti, post eta gero emakume bat hor testigantza bezala, ez izatea normaltasun bat, eta horregatik da hain garrantzitsua, ez da, bizibilizatzeko egitea hor ahalegin bat, ez da? Ni ere publikoan nagoenean esateko hori nahi dut izan, ez da? Bai, eta oso grafikoa da, adibide hori oso grafikoa da, eta zure perfila bilatzen ari zarenean, non zaude, ez? Zure nortasuna definitzen ari zarenean, ez da? Bai. Lehen jente da nahi minutuak kontrolatzen ibilinaz, neure buruai bebai. Pare bat galdera, etorkizunerako eta etorkizuna begira, erronkei begira, eta hemen ikusi ditugu gazte asko, emakume asko, ekintzaileak, ideiak, proiektuak, zuek ja, zuen proiektuak, sendotu dituzue, ondo doaz, zer esango zenieke? Emakume hoiei, gazte hoiei? Galdera ona eta saia. Zer esango nieke? Euren ilusioak lantzeko, euren ilusioan atzetik
juteko. Emakume izatea eta ekintzaile izatea oso zaila da. Oso zaila da konziliazio arloan, adibidez. Lan arloan konziliazioa zaila da, baina ekintzailetasun arlontan kontutan uki behar dugu momentu askotan, aste askotan, astebukara askotan, hil askotan, ez dezula zure proiektu hori burutik entzen, eta uneko unea hortara dedikatzea. Orduan, askotan, zure familien oztopo basea. Orduan, oso zaila da gauza danak ondo eramatea, baina posible da. Posible da esfortzuaz, dara moguan. Hemen, zerbait benetan behar degunean, zerbait lortzea nahi degunean, sekulako esfortzua eskatzen diu. Eta ekintzaile izatea, emakume izatea, eta horren inguruan dagoen dana ondo eramatea posible da. Ez ditugu eredu askoek, egia da, ez dugula eredu askoik, baina azkenean ilusio horien atzetik jutea da. Ekintzaile izan nahi dunak, ez dezala behiratu emakumea edo gizonezkoa da. Berdin da, ekintzaile izaterak orduan nik benetan, nik ez dut inundik nora ere, igerri momentu konkretu batzutan, banekienean zer egin, banekienean zer eskatu, banekienean nola jokatu, ez dut behin ere igerri, norbaitek, ez dut susmoikukir aurpegitxar batena edo erantzun ezberdin batena emakume izateagatik. Orduan, ekintzaile izaterak orduan, danok berdina gea. Orduan, danok aurrera egin behar dugu. Lehen esan detana, tutoritza bat behar dugu gauzak ondo egiteko. Eta hori bai, gero gure enpresa martxan daukogunean, hor igarri daitela emakume bat izan dela ekintzailea. Hor igarri dadila emakume bat egon dela buru edo dagola buru. Nik hori eskatuko notzuan ekintzaile danei eta gehien bat emakume ekintzailei. Hor hasiko gea gizarte eraldaketa hortan eta gauzak beste modu baten isladatze hortan. Ez da, ados zauden. Bai. Gehituko nuke, gauza pare bat, bata babes soziala, batzuetan isolatuta gaude, kuadrilla osoan, zeuzara ekintzaile bakarra, ez da, zeuzara emakume ekintzaile bakarra, edo bakoitza da, horrela ez da patek esaten du, egiten du horrela, isolamentu horretatik ateratzeko sarea sortzea, elkarrekin kontaktuan egotea, eta ditugun zalantzak eta beldurrak eta bar, konpartitzea. Gero, perfekzionismoak kalte handia egiten diola bizitzari. Nik uste dute hori lan egiten dugula gure emakumitin eta saioetan. Perfekzionismoak ez du inora eramaten, eta orduan horrekin, eredu horrek baztertu behar direla guztiz, ez dutelako eragin positiborik bat ere, eta azkenean ekintzailetza dela, egin, eta batzuetan ateratzen dira gauza hobeto, eta beste batzuetan okerrago, baina sortu eta egin, sorginaren zerak, magia horrek eukitzeko, benetan zuregan fedea euki, eta bai, jentea entzun, baina azkenean zure erabakiak hartu. Ze bestela, ibiltzen bazara batak zer usteko duen, besteak zer pentsatuko duen, ez dakiz zer, azkenean ez zoaz inora. Eta horren kontrakoa da, zure doaiak, hori, bideratzea. Hirugarren gauza bat esan behar dut. Doaiak aipatuta, talentoak, norberaren doaiak ez dira doan. Eta lan egitea hobeto lan egiten da diruaren truke. Ulertzen diazu ez da. Voluntarioa izatea oso ondo dago, baina limite badago. Esan nahi dut norberak jarri behar dio limitea berari. Hori esaten dut, zeren askotan, astapenetan, egintzazu hau doain, ikusiko zuze famatu ingozaren, egintzazu hau ez dakiz, egingo diet igual ea gustatzen zaien eta orduan ordainduko dizute, orduan ez dizute ordainduko. Orduan nahi izango dute berriro doan egitea.
Orduan, kontuz horrekin eta hori autoerregulatu behar dugu. Eta horre ikusten dut ere norbait horrela egiten. Eta detektatu dugu doan lan egitea emakumeon patologia bat dela, baina patologia horrek badaukala erantzunkizun sozial bat. Zeren, klaro, gauza pilo bat egiten ditugunez doan, ez da? Familia zaindu, pues hori, orduan kontuz horrekin negozioa da. Bai. Eta voluntario hori, ezin dugu egin ezer. Beste batzuek, ez dugu egin behar, ez da, nire lana da. Eta hori, nik uste dut hori importantea dela, batez ere, hasierako fasean. Bueno, eskerrik asko, Miriam, eskerrik asko, Sonia. Ez dakik galderari dauen, tartetxo bat, 2-3 minutu bagitugu. Galderarik egon ezkero. Bueno, eskerrik asko berriro be. Bixoi, placerra. Eskerrik asko.